Haupa kaixo guztioi, bideo honetan hurrengo problema ebatziko dugu. Esaten digute, zauden lekutik eraikin baten punturik altuena begiratzeko 28 graduko angelua sortzen duzu. Hau da, gu hemen baldin bagaude, bale? Begiratzen baldin badugu eraikin baten punturik altuena, sortzen dugun angelua 28 gradutakoa izango da, idazten dugu. 28 gradu. Hogeita bederatzi metro aurrera egiten baduzu, hau da, oinez baldin bagoaz aurrera, orain, gauden lekutik 40 gradutako angelua sortzen duzu. Beraz, hemetik, badakigu, sortzen dugula 40 graduko angelua, eta horretaz aparte baita dakigu, ibilitako distantzia hau direla 29 metro. Eta galdera da, zein da eraikinaren altuera? Hau da, jakin nahi duguna da, eraikin honen altuera. H. Eta horrela, geratzen da planteatuta gure irudia. Orain joan barko gara egiten. Ariketa hauek hasiera batean ikusten dituzunean, igual zaizue okurritzen zari egin behar duzuen, baina guztiak oso antzerakoak dira, saiena normalin izaten da planteatxa irudia eta bain planteatuta dagoenean, erabili behar ditugu errazoi trigonometrikoak, eta geratuko zaigu ekuazio sistema bat, bi ez ezagunekin. Bale, egingo duguna da, deituko diogu honi isa. Baitere jarriko dugu gorriz, bale? Distantzia honi, hau da, eraikinaren oinarritik gu gauden, bigarren tokira arte dagoen, distantzia honi deituko diogu X. Beraz, gure ez ezagunak izango dira H eta X. Zergatik, fijatzen baldin mazarete dauzkagu bi triangelu. Lehenengo triangelua marrastuko dut kolore berdearekin, hau izango da triangelu handia, bale? Eta bigarren triangelua marrastuko dut kolore horiarekin. Eta izango da triangelu txikiago hau. Bale? Orduan, egingo duena da triangelu berdearen ekuazioa idatzi. Zer daukaguna? Bueno, gu daukagu angelu hau, ezta? Arrazoi trigonometrikoan artean, hipotenusa ez dugu esertarako behar, bale? Triangelu honetan hipotenusa ez dugu esertarako behar. Jakin nahi duguna da kontrako katetoa izango dela altuera, eta badakigu hau dela 29 eta hauek triangelu osoaren kateto izango da 29 kenekiz. Nola dakigun informazioa kateto honi buruz eta kateto honi buruz erabiliko dugun arrazoi trigonometrikoa izango da tangente. Idazten dugu. Tangente 28 gradu. Hau jarri dut bakarrik jakiteko dela triangelu berdea, ez du zertarako balio. Tangente 28 gradu izango da kontrako katetoa kasu honetan triangelu berdean izango da altuera, ez ezaguna, H, zati, eta hemen daukagu oinarri osoa, alboko kateto izango da 29 gehi isa. 29, parentesi artean, 29 gehi isa. Esan bezala, hasieran igual, harritzen zezue pizkatu bat, baina ikusiko zue, horrelako gauzak agazten direla beti. Eta orain horian, berdin egingo dugun, nahi dugun kontrakoa kalkulatu eta erabili nahi dugun ez ezagun hau, tangente 40 gradu, kontrakoa izango dela baitare H, eta albokoa izango dela X. Beraz, marrastu ditudanean idatzi ditudanean bi ekuazioak, daukat ekuazio sistema bat. Ados. Egingo duguna da, bai hemen eta baita hemen ere, H askatu. Lehenengoa geratzen zaigu. H berdin, tangente 28 gradu, bider 29 gehi isa. Eta bigarrenean geratzen zaigu, H berdin, tangente 40 gradu, bider isa. Orain kalkulagailuan, kalkulatzen duzu esen baten tangente 28 gradu eta tangente 40 gradu, eta bai hau berdintzen ditugu. Beraz, tangente 28 gradu dira gutxi gora bera 0,53. Bider 29 gehi isa, egingo duena da hauek biak berdindu, bale? Hauek biak berdindu zerraitik. Nola H berdin diren eta H berdin diren, hau honen berdin izan behar darako. Vale, 0 berdin, tangente 40 gradu kalkulatzen bali mozue da, 0,83 bider isa. Jarraitzen bali mozu kalkulatzen emetik, geratzen nahi zuen 0,53 bider 29, ematen digu 15,37
gehi 0,53 isa berdin 0,83 isa. Hemetik jarraitzen baldin bauzue, hemen ikusten zure daukagu lehen mailako ekuazio bat, beraz isa guztiak eramango ditut eskumara, egongo duena da hau, ona eraman. Beraz, geratzen zaigu 15,37 berdin 0,83 isa ken 0,53 isa. Bueno, txukunduko dugu pizkatxo bat lekua izateko. Beraz, hau da daukagun ekuazio sistema, irudia, hementik eskatu ditugu atzeak, heldu gara ona, eta orduan egin behar duguna da isa lortu. 15,37 egiten baldin baduzu egenketa, hau geratzen zaizue 0,3 isa. Vale. Eta orain isa izango da 15,37 zati 0,3. Egiten duzu kalkulagailuarekin, eta niri eman dit 51,23 metro. Kalkulatu duguna da distantzia hau, baina gu h kalkulatu nahi dugu. Baina hau begiratzen baldin bauzue, h berdin tangente 40 gradu, lehen kalkulatu dugu zela 0,83 bider 51,23. Egiten duzue kalkulua, eta niri eman dit 42,52 metro berdin altuera. Eta horrela lortu dugu ja gure eraikinaren altuera.